Bueno, eskuartean daukagu komiki bat. Komikian ez da nobedaderik ateratzen, alegia gu talde memorialista bezala jasotzen ditugun testigantzak eta jasotzen dugun ondarea demagun zentzu horretan transmititzea da gure helburua. Orduan, komikian gauza berdina egiten dugu, baina modu divertigarri batean eta ahalik eta jende gehienara iristeko asmotan, ez? Ondo, gu bide horretan goaz eta era berean gauz gehiagotan pentsatzen gaude, ez? Azken finean gurea da jaso eta berriro ere bueltatu herriari jakin dezan, ze gertatu zen eta historiaren sekuentziak nola bilakaera eduki zuten. Beti esaten dugun bezala badu sorpresa txiki bat ere eta hori nahi dugu jendeak deskubritzea, zer dutzen zaion. Eta era berean, nobedade batzuk ere baditugu datorren urrirako. Gure asmoa da urrian bukaeran ibilaldiako gune historiko batzuk aurkeztea 10 puntu izango litzeke eta 10 puntuetan puntu bakoitzin jarko litzeke panel bat QR batekin eta orduan jendik bisitatzeko eta guneoik izango litzake pixka bat gertakariak izan duzenak hemen gerra garaian eta gerra ondoren adibidez fusilatutako zona leku bat, barrakoiak egon duzeinak eta tiroketak izan duzeinak eta pixka bat hori da gure urrengo proiektu bat egingo duguna. Eta gero, pixka bat aurrerago begiratuta beste proiektu bat baita ere martxan dakaguna eta gure asmoa da aurreratetzea. Izango litzeke Oiartzunen, ezagitze lekutan zehaz mehatz, museo tipoko bat jartzea aurkitu dugun. Gehiena Iraurreko kanposantuen aurkitu genuen material guztia, ez? Hor dakagu kaxatan jarria eta hori pixka bat ikustala herriko jendeak eta kanpo jendea etortzen dena baita ere, ez? Hori historikoa da, hor dago, altxorra bat dago eta hori mundu guztia jakintzala ze gertatu zen eta non dagoen.